Dia familia arategiarentzat. Zuretzat bizkotxo ukitzen duzuna bizkotx bihurtzen duzulako. Ekintzaileentzat, inkonformistentzat, ausartentzat. Superdenda guztientzat superbotereak ditu Euskaltelek. Ikusi hemen euskaltel.eus superdendak. La Pase, Oksitaniaren aldeko korrika aiurtitik sartu da Euskal Herrian. Iragan astean, Arredadek Bretoniaren aldeko lasterketan Euskal Honen presentzia nabaritu zen. Gaur ostegunean berriz La Pase, Oksitaniaren aldeko korrikan parte hartu dute besteak beste AEKako ordezkariek. Izan ere, Euskal Elkargoak La Pasemen 27. kilometroa erosi du aurtengo edizioan. Frantziar hauteskunde legegiletako EHBaiko hautagaiek ere parte hartu dute lasterketan. Hain zuzen 5. hautez barrutiko hautagaia den Matilde Jarik hartu du lekukoa gizonen. 4 egun eta 3 gauez gelditu gabe lasterketa aritu ondoren, ekainaren 5ean, Pauen bukatuko da 600 kilometroko ibilbidea egin ondotik 2022ko La Pasen lasterketa. Arratsaldeon guztioi, arratsaldeko lehen orduan, ertzaintzak Xabier Atristain atxilotu du Donostiako parke zarrean. Handik martuteneko espetzera eraman dute, Espainiako auzitegi gorenak atzo bere zigorra berriro ez aztertzea erabaki ondoren, Atristain bilatzeko eta atxilotzeko agindua eman dute Madrilen. Otsailaren 18an utzi zuten aske martutenen bertan. Europako Giza Eskubideen Auzitegiak inkomunikazio aldian haren defentsarako eskubidea urratu zela ebatzi ondoren. Kotizazio gabeko pentsioak 15% handitzea adostu du EH Bilduk Espainiako gobernuarekin. Hilean, 60 eta 100 euro artean igoko dituzte alarguntasun, zuhurtasun eta balio ezintasun pentsioak. Urte amaiera arte egongo da indarrean eta 2023ko aurrekontuetan ere jasotzea aurreikusi dute. Bien bitartean, Euskal Herriko pentsioen mugimenduak protestara deitu du ekainaren 9 enplegu pentsioen planak sustatzeko lege proiektuaren tramitazioa gelditzea eskatzeko. Gaur gainera mugimenduak agerraldia egin du Tabakaleran, ekainean egingo duten bizikleta martxaren berri emateko. Bestera etorri zareten pentsiodun guztioi, gure mezua indartsuagoa izaten laguntzen duzuelako. Pentsiodunen mugimenduak Euskal Herriari bira emango dion bizikleta martxa antolatu du eta ekainaren 13tik 25 izango da, hain zuzen 13 etapa eta 700 kilometro baino gehiago egingo ditugu. Hogeita 4 langile inputatu dituzte azken urteetako lan gatazketako protestaldietan. Langileen artean beldurra zabaldu nahi duela egotzi diote sindikatuek Jaurlaritzari.
Ekonomiko asko jaso dituzte, 3.000 eurorainokoak. Jaurlaritza langile borroka kriminalizatzea egotzi diote eta langile asko akusazio faltzupean atzerotzea. Era berean Mosa legea aplikatzen ari dela leporatu diote eta iradoki diote gogo bera jarri beharko lukeela negoziazio mailak sustatzeko. Alde hortatik azaldu dute enplegu sailburu ordearekin bildu zirela urtarrilean gaia jorratzeko. Baina ezin dutela balantze positiborik egin, egoerari buelta emateko borondate falta duelako. Segurtasun sailari ere bilera eskatu zioten eta ez dute erantzunik jaso. Ukrainako gerraren ondorioak, inflazio handia, aurreikuspen ekonomikoen okertzea ez dira oraingoz gai izan Hego Euskal Herriko lan merkatu bilakaera positibotik desbideratzeko. Maiatzean berriro txikitu da langabeen kopurua. 3.576 lagun gutxiago daude langabe gisa erregistratuta Lanbidearen eta Nafar Lansarearen bulegoetan. Idoia Mendia, Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu sailburua. Nik uste dut gaurko datuak itxaropentsuak dira eta nik uste dut oso ondo erakusten dituela Espainiako gobernuak eta Euskadiko gobernuak ari garen politikak efektu baikorrak dituztela ekonomian eta enpresetan, enpresak itxaropentsuak daude, naiz eta zailtasunak izan, baina enplegua hazten ari da Euskadin. Eta gaur, inoiz baino gehiago dago Euskadin jende lanean, seguridade sozialari kotizatzen, eta gainera hori guztia eskubidearekin, eskubideekin. Gazteen buruko osasuna zaintzeko urgentziazko neurriak eskatu dituzte Iruñan. Pandemia garaiko kriminalizazioak aldaketa sakonak ekarriko dituen etorkizunak eta beste hainbat aldagaik eragina daukate gazteen buruko osasunean. Hori dela eta Euskal Herriko neska gazteen kolektiboko kideak Iruñean elkartu dira, haien bizitzak eta buru osasuna zaindu daitezela eskatzeko. Milaka tona altzairu errautz bota dituzte Zumarragan, 2016tik itzita dagoen zabortegi batean. Dagoeneko errautzak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan. Zaldibarko zabortegia amildu zenetik urtebete terdi igaro da. Milaka tona altzairu errauts botatzen zituzten bertan. 2019an esaterako fundizio eta eltzairutegietako 67.000 tona bota zituzten. Botatako materialen 20% inguru ziren altzairu fundizioetako hondakinak. ArcelorMittal izan zen altzairu enpresen artean Zaldibarko bezerorik fidelenetako bat. 1122 sarrera erregistratu zituen enpresa horrek Zaldibarren, gehienak Sestaoko plantarenak eta 10% inguru Olaberrikoarenak. Orain Zaldibarkoa itxita dagoelarik Berria Dabideak eskuratu duen informazioaren arabera, Zumarragan ArcelorMittalen instalazioetan 2016tik itxita dagoen zabortegi batean aritu dira enpresa horren Olaberriko plantako hondakinak botatzen. Gutxienez urtebetez bota dituzte altzairu errautsak itxita zegoen zabortegian, 2021ko martxotik urrengo martxora arte. Dagoeneko errautsak botatzeari utzi diote, baina makinak lur mugimenduak egiten ari dira bertan. Lantegi horren jarduera geratuta zegoen 2016tik. Urte hartan jarduera amaitutza jota, itxiosteko 30 urteko zigilatze eta behatze epe bat irekizion administrazioak Arcelorri. Horri dagokion ingurumen baimen bateratua eman da. ArcelorMittalek baina Zumarragako instalazio hori Ormor enpresari saldu zion ondoren, eta beraz hark ez dauka bertan aritzeko inongo baimenik, jardueraren ingurumen baimen bateratua Arcelorrek daukalako. Berriak eskuratutako informazioaren arabera Jaurlaritzak Zumarragako EH Bilduri erantzun zion Ormorrek baduela hondakinen garraiorako baimena. Subiranisten arabera hori gauza bada eta bestea da Zumarragako gune horretan aritzeko baimena izatea, eta horrelakorik ez omen du. Bien bitartean Berriak emandako informazioak zehazten du Zumarragako udalak adierazi duela Ormorrek ez duela obra baimenik zabortegian isurketak egiteko.
Birginiako epaimaiak arrazoia eman dio Joni Dipi. Hammerhead 15 milioi ordaintzera kondenatu dute difamazioagatik. Epaiak biak difamatu zirela uste du, baina Hirdek salatu zituen tratu txarrak faltsuak zirela ondorioztatu du. Estilinares. Hombre, Joni Depp dauzka denok bezala, eta hor nik baita ere ipiniko nintzatek, ez da, bere itzalak eta bere argiak. Eta orduan, argiak eta itzalak baldin baditu, da beste pertsona bat bezala, orduan. Ostras, gauza pertsonalera bidali eta ikusteraztea, begira zein arrazoia dekon, begira zer egin dion pertsona honek, begira... Ostras, nik uste dut baita ere Joni Depp iraman behar izan ditu bestelako prozedurak oso pertsonalak izan direnak, eta ez zegoen elkar lotuta bakarrik prozedura honekiko. Hori alde batetik eta beste aldetik niri batez ere beldurtzen hauena da horrelako kasu konkretuak erabiltzen ditugunean hori deslegitimatzeko bestelako gauzak, ez da. Igande honetan, jaren 5ean Euskal Eskola Publikoak bere jai handia ospatuko du Bastidan. Aldarrikapen hitzordua izango da, ikastetxe horiek egiten duten lanari balioa emateko. Lourdes Imaz, Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko kidea. Balorean ipini nahi genuen, Arabako Errioxako ikastetxe publikoek egiten duten lana, Han, Euskal Herriko izkina batean daude, baina oso importanteak dira bertako ikaslei kalitatezko euskarazko irakaskuntza eskaintzeko, eta hori balorean ipini nahi genuen, Eta gero, abeziarekin ere, bai pixkat esan nahi genuen, eskola publikoak bermatu behar diela ikasle guztiei, bizitzan nahi dutena izateko eskubide hori, orduan pixka bat ideia horiek azpimarratuko nituzke. Igandean, gaueko 10:00 aurrera gainera, 11 telebistak Euskal Eskola Publikoaren jaiak eman dituen irudi honenekin, elkarrizketekin eta herritarren ahotsekin saio oso berezia osatuko du. Ez galdu. Nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Hey, nik ez dakituen nik handikan, zen aiteten izan, baina ikusiko nuke guztandiz, Euskal Eskola Publikotik datorren edozein hiritar lehendakari. Amaiurren, askatasunaren alde bizia eman dutenei gorazarre egin die brigadelokok. Amaiur gaztelu baltzori, amaiur gaztelu baltzori, berreun gudari oro sumin, zaintzen zaitu ben, zaldun onak. Nabarraldez egin da bezin, berreun gudarik, gaztelu baltzori. Ostegunero legez, hitzordua duzue musika zuzenean saioarekin 8:00 oraintze berte, eta gaueko 10:00. Gaurkoan Koldo Otamendi aurkezlea, Bonberenea ekintzak sigilua taldeko musikariekin izan da. Eta horrekin utziko zaituztegu, besterik ez guraldetik. Gogoratu, une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan!
Música